Aste honetan ez bakizu ezer egin, edo kriston parrak botan nahi badituzue. Aste honetan estrenatzen da mundu osoko estrena heldia aste honetan da Donostin da. Antzokizarrean, para lo que hay que vivir, mejor no morirse nunca. Esaldia ja badauka bere mamila. Eta komedia bat da, bikote komedia bat, eta bori, momentu honan nahi batzue pasata kriston parra bota. Aste honetik igandera antzerki ona, eta estreno mundiala Donostin.